Gobernu honeko eta berrikuntza politiko-sozialeko zuzendaritzak legealdi berri honetan Gipuzkoako udalekin, nagusiki bide laguntza izeneko formakuntza programa bat martxan jarri zuen, Gipuzkoako eskolirekiaren barruan, eta garatu diren 25 ikastaro horietako ikasketa kolektiboak ateratzeko saioan, eragile askorengandik hainbat ideia edo gako atera ziren, eta horietako bat nabari lidergo partekatuarena zen. Orduan, zuzendaritzatik erabaki genuen, interesgarri izan zitekeela ez bakarrikan ikastaro horretan egondu ziren kidekin baizik eta nolabait ere lurraldera zabaltzeko bai udal arduradun politiko, arduradun tekniko edo baita ere gizarte zibil antolatu osatzen duten elkarteko kideekin elkarrekin saio bat partekatzeko, eta saioa berari izango zela egokia 2024-2025ko bide laguntza programaren bigarren edizioa edo bigarren atal horri aurkezpen egiteko. Eta hori izan da nolabait ere, gaur jardunaldi mamitsu, trinko eta interesgarri honekin lortu nahi genuen helburua. Pues vamos a abordar desde la perspectiva filosófica y ética la noción de liderazgo compartido. Y para ello, fundamentalmente voy a transmitir 3 ideas. La primera es que los grandes agentes de cambio en el siglo XXI son las organizaciones, pero no cada una desde su perspectiva y desde su misión, que también, sino entrando en dimensiones más amplias, ir más allá de ellas, tejiendo redes. Y como toda red y todo tejer es una noción muy artesana, pero que en este momento nos hace especialmente más falta porque los agentes de cambio son las organizaciones y en el siglo XXI vamos muy faltos de afectos a las instituciones, sobre todo a las instituciones públicas. Y hemos constatado que las instituciones públicas, las administraciones locales, los ayuntamientos más en concreto, son una institución fundamental para garantizar la estabilidad de la vida cotidiana de la ciudadanía, pero que ellos tampoco pueden solos. Necesitan de conocimientos, porque somos una sociedad de conocimiento, y por tanto necesitamos los técnicos, los profesionales. Pero al mismo tiempo necesitamos salir fuera del ayuntamiento y nuestros profesionales e ir a los grandes otros agentes de cambio que saben cuáles son las necesidades y son mucho más flexibles, mucho más atentas a las urgencias sociales que son las asociaciones de ciudadanos. La segunda idea es clave y es tenemos que aprender a compartir rumbo, velocidad y delegar responsablemente quién hace qué según lo que sepa mejor hacer. Y luego voy a hablar de, en concreto, el cómo se va a hacer eso. Y para mí es fundamental lo que voy a defender como el concepto de uso público de la razón. Es un concepto de Kant, que en el siglo XVIII, cuando estaban transitando del antiguo régimen al nuevo régimen, él ya defendió la necesidad de encontrarnos para pensar juntos, haciendo por la mañana lo que creemos que debemos hacer y por la tarde ser capaz de criticarnos a nosotros mismos para ver nuestras falencias, nuestras insuficiencias, las potencias y transmitir conocimientos, y ahí, decía Kant, estaba la clave del progreso. Yo creo que estamos en un tiempo también de ya no y todavía tampoco, son tiempos muy acelerados y necesitamos las sinergias de estos 3 grandes agentes que son los cargos electos, los políticos, los técnicos de los ayuntamientos, junto con una asociación de ciudadanos que en ese territorio, según sea el pueblo o el barrio, pueden decirnos mucho de lo que nosotros como ayuntamiento a lo mejor no somos capaces de escuchar. Como ideas claves me parece importante el poder fortalecer el compromiso institucional con las políticas de participación ciudadana y de acción comunitaria, reforzando los recursos y servicios, ampliando la capacitación técnico y política y también fortaleciendo la coordinación interna, la transversalidad dentro de la institución. Por otro lado, la idea de generar redes participativas horizontales que tengan un marco claro, consensuado, participado, que sean estables y que dentro de ellas se pueda gestionar el conflicto, no solo el diálogo y el consenso, sino también las situaciones de mediación o conflicto. Y finalmente, esos espacios necesitan de utilizar la inteligencia colectiva de todos los agentes y las partes que estén incluidas, tanto de forma sistémica con una dimensión más procesual, ¿no?, con la evolución que va teniendo ese espacio,
con una dimensión más organizacional, cuál es la estructura y la gobernanza que está funcionando dentro de ese espacio colectivo, y también a un nivel relacional, esa dimensión más relacional que tiene que ver con la cohesión y la gestión de la comunicación y del conflicto. Batetik komentatu dugu, azaleratu dela elkarteen foroan ahaldundu egin behar dugula eta administrazioarekin parez pare erlazionatzen hasi behar dugula. Hori bai, azpimarratu nahi dugu baita, abia puntua desberdina izan da, ardurak ere desberdinak direla. Hau da, ulertzen dugu administrazioak ardura maila bat edo ardura batzuk dituela eta elkarteak beste batzuk ditugula. Naiz eta agian proiektu partekatu batean elkarrekin horizontalki kokatuta egon. Bestalde baita ere komentatu dugu, kulturalki, vertikalki egiteko moduetan trebatuta gaudela, baino paradigma aldaketa batean gaude eta horizontalki egiten ikasi egin behar dugu. Zeratik, egiteko modu vertikaletatik horizontaletara pasatze horretan prozesu batean gaudela usten dugu, eta pixkanaka ikasten ari garela egiteko modu horietan, ez? Eta bai administrazioak, hau da politikariak eta teknikariak, bai guk, partekatze baldin badeu lidergo bat, prozesu horretan egokitu egin beharko dugu bata bestearen gana, ez? Eta lidergo partekatu hori generatu egin beharko da. Guk irudikatzen dugu nitasunetik gutasunera jauzi bat egitearekin, ez? Azkenean, elkarteak herritar antolatua gara eta behar zehatz bat modu kolektiboan eskuratzeko sortuak izan gara. Orduan oso ohituta gaude gure arloan edo gure proiektuetan lan egitera, ez? Eta nolabait hortik begirada altxatzea dagokigu eta kontzientzia hartzea ez gehala zerbait isolatua, baizik eta lan egiten dugun komunitatearen parte garela eta komunitate horren gutasunaren sorkuntzan parte aktibo izan behar garela. Horretarako ordea, behar batzuk azaleratzen zitzaizkigun eta horietxek aipatuko ditut. Eta diela elkartopatzeko espazioak eta denborak behar ditugula, konfiantzazko harremanak eraiki behar ditugula bestelako elkarteekin eta administrazio publikoarekin, eta hortik elkarren lanaren aitortza eta sinismen batetik proiektu konpartituak eraiki behar ditugula hasieratik bukaerara elkarrekin garatzekoak. Teknikarien aldetik azpimarratu duguna batez ere da lidergo partekatuak izateko norabideak partekatu izan behar dula, eta egiteko moduak ere partekatuak izan behar dutela. Orduan, zen neurritan hartzen den politikoen aldetik teknikariokin hori partekatzeko ahalegina eta jarraian, ezta? Eta gero udal txikietan ere nola askotan agintati planak edo askoz gauza informalagoak izaten dira, ez? Gero baita ere pixkat teknikarion rolaz aritu ginean, ez? Nola batetik espero dan udal agintarien plana betetzia eta horren beste muturrian izango litzake herrian gertatzen dan horrei tokia egitea, ez? Udal agendan nola egin tokia, ez? Eta horren, pixkat are ginen, nola izan jazz banda bat eta nola interpretatu momentuan eskatzen duenean arabera, ez da? Eta azpimarratu duen beste elementu bat teknikarien rolan inguruan bada, gure rola ez dela erabakiak hartzea, baizik eta erabakiak hartzeko espazioak eta aukerak sortzea, ez da? Eta azkenik pixkat azpimarratu duguna da, gure lanean sortzen zaizkigun kontraesanak eta zirrikituen inguruan aritu geha. Azkenean gure lanak eskatzen dugula malgu aritzea eta zirrikituak topatzea, baina aldi berean errealitateak eta erakundeak askotan kontraesanetan jartzen gaitula. Nola aurre egin edo nola egin gure etikaren kontra dijoan zerbait tokatzen zaigunean, edo erakundeak gure lan egiteko moduak gutxiesten ditunean, edo aurrekontuak bukatzen dianean, edo pixkat hor kontraesan horiek. Gure kasuan lidergo partekatu hori ulertzen dugu pixkat botereak kudeatzeko moduak harremandu dugu,
egiten dugunakin, egiten ez dugunakin, eta bereziki egiteko moduekin, ez? Eta hor pixka bat kokatu dugu teknikarien ardura eta erantzunkizunean, ez? Aipatu dugu gure erantzunkizunetik eta ardura dan horretik, ez? Demokraziak berez ez, plastilina, oso plastikoa den zerbait izan daitekela, ez? Eta aukera asko ditugula, eta gure lanetik aukera asko ditugula eztabaidak zaintzeko, jendearekin ondo erlazionatzeko, erakundean espazio edo testuinguruak sortzeko, zerbitzuak beste modu batean emateko, baina aldiz askotan gotortze gehala, ez? Pixkat zurruntasun hortan, ez? Administrazioaren zurruntasun hortan, prozedimendutan eta bide jakin eta bakar horietan, ez? Eta gero ere aipatu dugu, nola teknikariok bizi degun pixka bat erantzunkizun eta ardura hori, ez? Eta hor, 3 elementu, ez? Edo aipatu dira gure taldean, ez? Batetik norbere boterean egoteko garrantzia eta horrekin lotuta, ez? Zu sendo egotearen garrantzia eta baita ere sisteman daukazun tokian ondo kokatua egotearena, ez? Eta askotan hau ez da erresa, eta emozionalidadearekin ere, ez, harreman handia dauka, ez, eta nola instituzioa ez dagoen bereziki emozio horiek kudeatzeko ez pentsatuta, ez diseinatuta, ez, eta horrek daukan eragina gure lan horretan edo gure lidergo horretan. Gero hitz egin dugu ere, amets beharra daukagula teknikariok, ez, eta gaitasuna ere badaukagula, baina honek ez izango dela ametsa partekatu ez balin bada, erakundearena ez balin bada, edo amets politikoa ere ez bada, ez. Pixka bat erakundearen logikan egon behar duela amets horrek, eta gero bukatu dugu aipatzen, eta hau oso lotuta zijoan, ez, bereziki gure lan arloan, agian beste batzutan ez, baina eta Begoñak beti esaten dula, si no crees, no creas, y se te nota, ez, eta gure lan arloan hori oso nabaria dela, ez, behar duela komponente bat sinisteko, eta sinistearen egiten ari zeran hortan, eta Begoñak esan den bezala, kosa publiko horretan, ez, edo kosa kasa publiko horretan sinisten ez bali mazu, zaila dela. Lidergo partekatuaz hitz egiteaz, boterea partekatzeaz hitz egiten ari garela komentatu genduen, eta askotan politikarioi botere hori konpartitzeak beldur pixkat ematen digula. Baina ez dugu zalantzan jartzen herritarren beharra badaukeula politikariok, gure politikak aurrera eramateko, eta beraz horrek berarekin dakarrela boterea partekatzea. Boterea figura batean ez dagoela kontutan izan da, baina bai bakoitzak bere arduratik eta bere roletik landu behar dula botere hori. Eta desberdina dela boterea izatea, eta baita lidergoa izatea, ez? Boterea emanda datorren gauza bada eta liderra hartu egin behar den, lidergoa hartu egin behar den gauza bat izan da. Eta bestalde baita jardun gendun, eta jardun dut esaten, liderron bat izateko edo liderron batek ze ezaugarri izan beharko lituzkeen, ez? Eta bi lista bat egin dugu, baina bi nabarmenduko nituzke, ez? Konfiantza generatzea bere inguruan, eta rol errastatzaile bat izatea. Eta azkenik baita jardun dugu emozioen kontentzioaz, ez? Askotan politikariok ere pertsona gerala, eta pertsona gean inean emozioak ditugula, baina askotan politikariok gure emozioak erakustea ahultasun gisa ikusten dela, baina esaten genduen badala garaia, eta hau bat ez esan zen hori aldatzeko unea dela, eta pertsona gean inean geran behazalakoak erakutsi behar gehala eta ikusi behar gaituztela. Gizartean gauzak modu ezberdin batetan egiteko eta gizarte vertikalak izatetik, gizarte horizontalak izaterako urrats horretan jarduten ari garenean, horretarako ezinbestean herritarrek parte hartu behar dute, udal teknikariek parte hartu behar dute, eta politikariok ero parte hartu behar dugu, eta eraldaketa sozial bat egiteko asmotan gaude, ez. Hori graduala izan behar da, ezin da iraultza baten bitartez egun batetik bestera gizarte bat aldatu, graduala izan behar duen zerbait da kultura aldaketa batera egiten duelako noski, eta kultura aldaketa badakizkigu ez direla egun batetik bestera ematen, baizik, 2 belaunaldika emango diren aldaketak izango direla. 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 2 belaunaldika emango di
Uste dugu, hau hasten ari garen oinarri bat dela, hitz egiten egon gara hazia jartzeaz eta hazi hori ureztatzeaz, ondoren etorkizunean izango ditugun emaitzak lortzeko, eta horretan ezinbestean akordio marko batzuk gizarte bezala ere beharrezkoak ditugu, izan ere ezin dugu ereduaz behin eta berriro eztabaidatzen egon norabidea argi daukagunean, ez? Norabide batetan egin nahi dugu lan, bai alderdi politiko ezberdinetakoak, erakunde ezberdinetakoak, Foru Aldundian gaude, udalerrietako kideak bagaude, teknikari ezberdinak ere aritu gara hitz egiten, eta baita herritar elkarteak ere ez. Eta guztion artean lortu behar dugu oinarrizko akordio bat norabide horretan lan egiteko, eta bidean ziurrenik asmatuko ditugu norabide horri begirako bide desberdinak, batzuk izango dira erresagoak, beste batzuk izango dire malkartsuagoak, baina norabidean lan egin nahi dugu eta horretara bidean aritzeko ezinbestean jardun behar dugu guztion artean. Argi ikusi duguna da, elkarren arteko elkarbizitza nahitaezkoa dela gauzak aurrera eraman nahi baldin baditugu eta beste modu bateko lidertza baten alde egin nahi baldin badugu. Nik uste dut benetan oinarrizkoa eta beharrezkoa dela aurrera pausu hori ematea, guztion arteko elkarbizitza horrekin eta elkarlan horrekin aurrera egitea, eta nik uste dut hori izango litzakela gehien nabarmenduko nukena gaur lehenengo saio honetatik behin epein. Nei iruditzen zait horrelako espazioak garrantzitsuak diela, ez? Alde batetik, beti ere hitzaldi markoekin ere, ez? Batzutan markoak eta gauzak teorikoak horien inguruan hausnartzea eta guztiok berdina entzutea egokia iruditzen zait. Eta gero, ni elkartegintzatik, ez, batzutan egia da, hemen aipatu den bezala, ez, askotan administrazioa urrutik ikusten dugu, pixkat, ez, ahalduntze premia hortatik, nik uste dut garrantzitsua dela, ez, horrelako espazioak elkarbanatzea, berdinen arteko zerbait dela izatea nahi dugun heinean, ez, horrelako espazioetan, pixkat berdinak bezala jartzen gea, eta nik uste dut horrelako espazioek elkarrekin hausnartzea eta elkarri entzuteak, ez? Nik uste dut lidergo partekatu eredu horiek erraztuko dituela iruditzen zait. Nik uste sortu den espazio hau oso erabilgarria izan daitekela eta espazio seguru bat hausnarketarako, ez? Filosofiaren oinarri hartzuta gure egunerokotasunen, ez, gauzak egiten ditugu eta modu desberdinetara egin ditzazkegu, baina tarteka pixka eta hausnarketarako tarteak hartzea eta denon parte hartze horrekin, lidergoa nolabait partekatzeko aukerak emango dizkigu, ez? Hausnarketaren ondorion sortu daitezkelako horrelako aukerak. Niri guztu jata asko txorixak migratzen daben metafora hori, talde lan hori, ez? Jakitzea hor noiz eman, noiz jo atzera, noiz eman albokoari erantzunkizuna, ideia hori asko guztu jata eta usten dut ideia horrekin batera eraman hau hausnarketara eta komunikazioan garrantzia azpimarratuko nuke, ez? Nola komunikatzen geran, komunikazioan eragina, ze garrantzitsua dan, eta harreman horizontal horiek sustatzeko, eta horrekin geratzen naiz. Nik uste dut gaur goizian oain arte bizi izan duna eta oain arte honea iristeako, ez? Indeun prozesu hontan netzako azpimarragarrina da, bai parte hartzeak eta bai ekintza komunitarioak dituzten erpin guztik elkar bildu gehala, ez? Eta elkarrekin hontaz hitz egiten hasi gehala, elkar eztabaidatzen hasi gehala, ikaste prozesu baten sartu gehala, ez? Eta hemen aipatu da baita ere, ez? Gare, bai herritarrak, bai politikarik, bai teknikarik, ideia politiko desberdinetako politikarik, jakintza edo alduntze prozesu desberdinetan gauden jendia, eta ez da gutxi, ez, denak elkar bateratu eta hontaz hitz egiten hasi eta hontaz hausnartzen hastia. Bereziki hiru arlotan jarri dugu arretagunea.
Lehenik eta behin ahotsak, ez? Hitz egiten dugunean garapen edo ekintza komunitariorako eta parte hartze prozesuetan, ez? Zehazten ditugun prozesu horietan nork hartzen du parte, nola hartzen du parte, nondik, zergaitik, baina bereziki zertarako, ez? Zertarakoan oinarrituta ere importantea dalako periferia horretan edo zentroan dauzen ahots ezberdinak kontutan hartzea. Orduan hori nola artikulau geiken etorkizunera begira, ez? Zeintzuk dien gakoak eta nola egin aurrera begira. Bestalde batetik ikusten ginuana da, ez, nolabait horrelako prozesuetan sartzen diren erakundeak, sartzen diren, ez, agenteek badauke ere ikaskuntzarako sensibilizazio bat, ez, ikasten duten erakunde, organizazio edo taldeak ere badie, ez, ekosistema sozialak badie eta ekosistema sozial horien ikaskuntza horiek materializatu behar die. Eta materializazio horretan importantea da ere, aurrera begirako horreitan zer jaso, nola jaso, nondik jaso, zer ikasi eta nola bolkatu, ez? Eta hortik nola etengabeko ikaskuntza prozesuak aktibatzen dien. Baina hori dan hori egiteko, ez, importantea da alde batetik akordio marko batzuk eraikitzea, eta interesgarria ez horren abizena, ez, akordatuko garen akordio marko batzuk, ez. Orduan, akordio marko horiek oinarritzea bereziki, ez muga gorri horietan, baizik eta zerk batzen gaituen edo zeintzuk dien lerro berdeak aurrera egiteko lagunduko dozkuenak. Eta laguntza horretan, zeintzuk balore partekatzen ditugun, eta balore horietan oinarrituta egiten dugun horren inguruko ebaluazioa planteatzea, izan be horrelako epe luzeko prozesuetan, ez, importantea da ere ikustea emaitzak epe motzean eta herritarrok sentitzea, ez, emaitza hori, emaitza horren parte ere bagarela, ez? Eta iraunkortasunari begira, ze mekanismo behar ditugun, edo ze aukera dauzkagun erakunde bezala, apura parte hartze prozesu horiek eta ekintza komunitarioen garapenean zehazten ditugun prozesuak egonkortu eta materializatzeko, ez? Etorkizunera begira. Lidergo partekatuta hitz egiten denean ikusi behar dugu zertarako egiten ari garen hau, ez? Eta horre, gizartean dagoen etika zibikoa edo kultura zibiko hori mantendu edo albalimada zabaldu, ez? Eta lidergoa partekatzen da, lidergoaren praktika horrek ardura ere ekartzen duelako eta segurenik suposatuko duelako gizartearentzat jabetzea komunaz eta publikoaz eta horren gai izatea, ez? Horretaz aldentzen balin badagara eta horren konsumo pribatu bat egiten badugu, ez dakit, konsumisalte edo bezero bezala izango bagina, agian horrek ez du funtzionatuko, ez? Beste dimentsio batea emango gaitu. Eta oso argi dago ere bai, ez dela gauetik goizera eraiki daitekeen elementu bat, ez? Kultura parte hartzaile bat, kultura zibiko bat, edo publikoa oso jabetuta dagoen kultura bat. Eta nahi izan dugu etorkizunerako galdera horiek izatea, ez? Ez soilik nola partekatuko dituzten lidergoak elkarte, politiko eta teknikarien artean, baizik eta haratago joan da nola egingo da hori beste zirkulo batzuetara, beste gizartearen beste zati batzuetara iristeko eta gizartearen ia maila gehienetara iristeko, ez? Batetik sakondu parte hartzean, baina baita ere zabaldu parte hartze hori, ez? Eta hortik joan da, nahi izan dugu ere aipatu, beharrezkoa dela kultura zibiko hori zaintzea. Ez dela izango galtzen badugu, ez da erraza izango hori bersortzea.